Borondatea, nortasuna eta eskubideak babestuta egon ziren mendeetan zehar Euskal Herriko lurraldeetan. Eguneroko bizitza lege eta ohitura propioen bidez zegoen araututa. Foruen bidez. Euskaldunen armarria, arbasoen arima eta etorkizuneko iparrorratza ziren foruak. Belaunaldiz belaunaldi borrokan jarraitu zuten foruen defentsan, ondare politiko eta kultural baliotsuenari eutsi guran. Askatasun haizeak eten egin ziren duela 150 urte. Baina bizirik diraute gure oroimenean. Dudik gabe, indarra handiena jaso zuen lurraldea, karlismoak hain justu, lau probintzi euskaldunak izan ziren. Bergarako besarkadan baino bi egun lehenago, hemen Lasarraga jauregixan, sinatu eben ituna, ez? Gero, gerrari amaiera emango zan itun hori. Hona igo ziran eta hemen sinatu zuten, ja, firma bota zuten bakea, hor Bergarako hitzarmena bezala ezagutzen den, agirian, eta lehen karlistaldia bukatu egin zen. 76an, 70 alkateri esker eta euran ahotsari esker, berriro be indar bat egin zan Bergaran. Etorri zan jentea, ez zan egoera normalean etorri. Ara gose handiarekin etorri ziren. Holako egoera makabro batzutatik, gentozen, ikurriña ezin zan erakutsi. Eta guk jokalari bezala, baino lehenengo herritarrak hartu genuen konpromiso hori, ikurriña ateratzea, guria zelako. Ba, hemen ibili nintzen, herri askotan lortzen udaletxeak eta abar, abar. Da, funtzionauan oso ondo. No resulta fácil desatar la representatividad que no se tiene. Ni resulta fácil constituirnos en actores unificados de ese hecho histórico en el que por su propia naturaleza corresponde al pueblo interpretar ese papel. Fernando zazpigarrenak, bi alaba izan zituen, ez zeukan semerik, eta Borboiek beraiek ekarritako lege batek, ez zuen, emakumea erregina izaten uzten. Beraz, lege salikoa bezala ezagutzen den hori, Borboiek ekarri zutena indarrean, balego, erregetza bere anaiari zegokion, Don Carlosi, Carlos Maria Isidrori. Baina, berak alabak izan zituenez, hil aurretik aldatu egin zuen, lege hori, pragmatika sanción delako beste lege baten bitartez, bere alaba erregina izan zedin. Eta hori bere anaiak ez zuen onartu. Eta horrek, Fernando zazpigarrenaren heriotzak eragin zuen, Don Carlos orduan Portugalen zegoen, ze, deserriratua, eta Portugaldik eskatuko du Espainia guztia bere alde altxa zedin. Dudik gabe, indarra handiena jaso zuen lurraldea, karlismoak hain justu, lau probintzi euskaldunak izan ziren. Gauza asko zituen, foru sistemak, baina, beste gauzen artean adibidez aduanak Ebro ibaian egotea, eta beraz horrek suposatzen zuen Europatik zetozten produktuek Euskal Herrira sartzeko ez zutela zergarik ordaintzen. Edo soldaduzkarik ez egitea, oso garrantzitsua izango dena garai hortan, hemeretzigarren mendean soldaduzkak oso luzeak izaten ziren eta gehienetan gerrak izaten ziren, eta euskaldunek gerra bertan gertatzen ez bazen, ez zuten, zertan Espainiako armadan parte hartu beharrik. Beraz, foru sistemak ere bestalde, lurralde komunalak ere defendatzen zituen. Liberalismoak hori guztia pribatu bihurtuko du. Eta liberalak izango dira horren onura jasoko dutenak, ez? Lehen komunalak ziren lurrak, pribatizatu egingo dira eta liberalek izango dira erosiko dituztenak. Beraz, Bueno, ez da hain erresa prozesua, esan dut, ba, bueno, ez da aurrerakoi edo atzerakoi izan, baizik eta bizitza modu bat defendatu datozen askatasun teoriko horien aurrean. Don Carlos ez zan bera foruzalea, baina berak bermatzen zuen gauzak bere hortan geldituko zirela. Liberalak danak hiriburutan bilduko dira eta nekazal lurralde ia osoa erabat karlisten menpe egon zen. Zumalakarregiren fasea bezala ezagutzen da gerraren hasierako, urte terdi hori, ez? Gainera, karlistentzat izan zen garaipen bat bestearen atzetik, ez? Zumalakarregik lortu zuen Madrildik bidali zizkioten jeneral gehienak menperatu zituen, eta poliki-poliki ja Euskal Herria osoa menperatzera iritsi zen. Bere asmoa zen Gasteiz hartu eta lehenbailehen Madrilera jo. Baina Don Carlosek agindu zion Bilbo hartu zezala, ze nolabait horrek bermatze zuen hiri merkatal hiri bat, diru asko zuen hiri bat menperatzea. Eta kanpotikan, karlismoa jasotzen zituen laguntzak bermatuko zituen horrelako, hiri bat beraien esku egotea. Eta horregatik saiatu zen Bilbo hartzen, baina hasieran zauritu zuten, oso zauri arina zela pentsatzen zuten medikuek, baina handik 10 egunetara hil egin zen. Eta hortikan aurrera buruzagi desberdinak egon ziren, karlisten artean, baina Zumalakarregi bezain, arrakastatsurik ez zen egon. Karlistaldiak gerra zibilak izan ziren. Orduan, hasiera batien hau liberala, Bergara liberala izan zan, eta Zumalakarregi saiatu zan Bergara hartzen, eta ez zeban lortu. Hau zauan erdi gotortuta kale estuak, txikixak eta bazterretako etxeak eta pixkat gotortuta, eta gau baten, sekulako erasoa jo zeben, eta 60 piko hildako laga eta gero atzera egin behar izan zeben, ez zan jauzi Bergara lehenengo zerian. Eta Bergara defendatu zuten bertako herritarrak, milizia liberalak. Orduan, karlistaldia izan zen beste gerra zibil bat. Gerra luzatzea bazegoen, baina irabaztea ezinezkoa zuten karlistek. Behin da berriz saiatu ziren Bilbo hartzen eta porrota izan zuten. Beraz, hiri bat hartzeko gai ez bazera ez duzu gerra irabaziko. Eta orduan batzuek hasi ziren irtenbidea bilatzen, eta tartean Maroto, oso fama txarrekoa, hain justu gaur egun oraindikan, más traidor que Maroto esaten da. Eta egia da, Marotok karlismoa traizionatu zuela. Don Carlos traizionatu zuen, ze onartu zuen foruak errespetatu, baina Isabel izango zela erregina, eta hori sinatzen da Bergarako hitzarmenean. Baina euskal ikuspegitik Maroto, nik oso ongi ikusten dut. Bera murtziarra izan da, mahai gainean, foruak errespetatzea jarriko du. Eta jendea, irrikitan zegoen gerrari bukaera emateko, ez? Lehenengo gerra karlistan, Carlos bosgarrenak erregegaiak, bazituen leku ezberdinetan, gorte ibiltariak, ez? Eta, Oñati bat zan, eta, bera, Lazarraga jauregian egote zan. Gerra aurrera zijoala eta liberalak ikusita, ez, zeukatela irabazteko, aukera guztixak, Espartero generalak bai nahi eben Oñati hartzia, ez? Eta batez be, Lazarragara etortzia, eta hemen, itun hori, sinatzia, ez? Simbolismo handiko gertakari bat izango zelako berarentzat. Hortaz, Bergarako besarkadan, baino bi egun lehenago, hemen Lazarraga, jauregixan, sinatu eben, ituna, ez? Gero, gerrari amaiera emango zan itun hori. 10 artikulu zeukan, eta lehenengoa bai izan apur bat, foruen, inguruko artikulua. Hor adostu zutenan arabera, Esparterok berak bai onartzen eben edo gomendatzen eben foruak mantentzia, baina beti be azken erabakixa, Espainiako gortien, esku uzten eben. Eta, ikusiko dugu gero horrek aurrera begira, zelako eragina izan eben. Aurretiko egunetan hainbat, tratu eta negoziazio eta egin ondoren, abuztuaren 31an, etorri ziran, Irizar jauregira, Espartero eta Maroto, general bisak, ejerzito buru bisak, eta besarkada batzuk egin eta gero, zergatik lau bat besarkada egon zirela esan daiteke, Hona igo ziran, eta hemen sinatu zuten, ja, firma bota zuten, pakea, o Bergarako hitzarmena bezala ezagutzen den agirian, eta lehen karlistaldia bukatu egin zen. Garai hartako euskaldunak sekulako pozakin hartu zuten pakea eta hitzarmen hori. Gerora, bete ez zirenez han sinatutakoak, horregatik hartu zuen fama txarra, eta geroztikan, Bergaran ez dute bat ere maite bertako hitzarmen hori. Baina nik uste momentuan benetan pozgarria izan zela euskaldunentzat. Eta hemen, Irizar jauregiko bazter honetan, orain dela urte gutxi egin zan burdinazko hesi dotore honetan, antzinako lorategi historikoa inguratzen duena, hemen dauzkagu 7 hitz nolabait, gaur, historian zehar nola ikusi dan Bergarako itun haura. Akordioa, askatasuna, besarkada, besarkada nolabait da hitza, etorkizuna, orduan lehenengo urtetan nik uste zan oso ona izango zela, oso gerra krudel batetik irten zelako Euskal Herria, zergatik, hiriburuak aparte, beste 4 lurraldeak batera ibili ziren, iragana da ja, haura guztia, eta gero traizioa, gelditzu dan sentimentua da Bergarako ituna o Bergarako besarkada traizio bat izan zala, gero zelako bete. Han hitzartu zena. Foruak babestu, ero errespetatu, ero hobetuko zirela. Justo alderantziz izan zen. Kontuan izan beharko genuke, Gipuzkoan adibidez, 95% euskalduna zela. Baina ez hori bakarrik, 80% euskaldun elebakarra. Gaztelerarik ez zuena. Elgetan izan zuten holako pasadizo bitxi bat, errege izatean nahi zabana Carlos etorri zan, Maroto atxilotzeko asmoekin, ez zeban lortu, Maroto be adi zegoelako, eta han zegoen karlista batailoiak formauta zerela, Carlosek botaban kriston arenga bat eskatzen, bere alde borrokatzen jarraitzeko. Ze pasau zan, euskaldunak zirela eta ez zekizela erderaz, orduan ez zuten ulertu ezebez. Eta hortaz ohartuta, Iturbe brigadierrak, Gipuzkoarren brigadierrak, esan zotzen, bueno, ba, itzuli zuk, eta esan nik, gazteleraz esan dutena euskeraz. Eta bestiak itzuli beharrean, altu esan zeban danak ondo entzuteko bezala, pakea nahi dezute mutilak. Eta danak, bai jauna erantzuben. Eta akabo, erregia enterau zanean, zer egin zeban, Iturbe brigadierrak, hanka egin zeban Beasain aldera, eta ja libre lagazotzan Marotori. Maroto ja tratutan hasitxa zauan, lehenengo hau adino egin zeben holako, lehen kontaktu bat edo, eta gero ja Oñatin ordezko, militar batzuen bitxartez Maroto eta Esparterok nolabait, onartu zuten gero hemen sinatuko zena. Baina tratua Oñatin itxi zen, eta handik 2 egunetara ero, hona etorri, eta hemen ja, idatzi baten sinatu egin zeben. Eta hor bukatu zan lehen karlistaldia. San Antonio auzoan egon zan, Maroto Esparteroren zain. Eta esan zotzenien bazetorrela Oñatitzik, Espartero, elkartu ziren Ozeetako zubixan. Eta zubi gainean egin zuten lehen besarkada, beraiek bisak, ejertzito buru bisak. Handik joan ziren, Ozeetako zubitxik Askarruntzeko zubi bitxartian dagon, zelai handi batera joan ziren, Generalak hitz egin zuten, zergatik han zauan, batailoi, Kastilako batailoia esan zauan han karlistera, orduan gazteleraz ulertzen zeben. Baina gero, joan ziren Fresko Zurira, gaur egun frontoi aurreko zelai hortara, hemen zauan zelai handi bat, irizartarrena, eta hemen bildu zian batailoiak, karlisten batailoak, gipuzkoarrak, hitzarmena sinatu zan goizien eta bai arratsaldian. Soldadu desberdinak etorri zian bi saiotan, eta hon etorri zian berriro ere, general bisak, Espartero eta Maroto, danen aurrean besarkatzera. Zergatik, soldaduak ez zekixen, gazteleraz, eta alperri izan beraiei hitz egitea, Espartero generalak ez dakit zer esaten. Antzezpen bat izan zen. Besarkatu danen aurrean, esan pakia lortu da, eta kitxo. Hemen eman zitzaien, aukera soldaduei nahi bazuten, liberalen ejertzituan jarraitu soldadu bezala onartzen zituztela. Baina etxera nahi bazuten, Santa Mañako elizara jun, lagan armak eta etxera. Eta gehienak etxera jun ziren. Gerra bukatu bazen ere, karlisten eta liberalen arteko gatazka politikoa ez zen eten. Espainian, liberalismoa eta modernizazioa sendotu egin ziren, baita euskal lurraldeetako foruen aurkako presioak ere. Era berean, ezegonkortasun politikoa areagotu egin zen Espainian. Testuinguru hartan piztu zen Bigarren Karlistaldia. Lehenengo Karlistaldian adibidez baionetak garrantzia handia izango du, ze askotan denborarik ez zutelako tiroa prestatzeko. Bigarren Karlistaldian noski ja atzetik kargatzen diren fusilak izango dituzte, zer esanik ez artilleria askoz ere eraginkorragoa izango da, eta adibidez gai nagusienetako bat izango da trena. Ez? Bigarren Karlistaldian trenbidea egina dago, norteko ferrokarrila, eta egun bakar batean Madrildik ekarri ditzateke milaka soldadu Euskal Herrira, horrek izango duen eraginarekin. Eta hor bitxia da, baina karlistek hasieran eraso egingo diote trenbideari, trenei, Santa Cruz apaizak adibidez oso famatua da, Beasaingo geltokia erre zuela, eta hainbatetan, ez, trenbideari erasoak egingo dizkiete, baina gerrak aurrera egin ahala, 1875garren urtean ja karlistek lurralde bat ongi menperatuta zeukatenean, negoziatu zuten ferrokarrilen enpresariekin eta ferrokarril karlista inauguratu zuten 1875ean, eta Andoaindik Aguraina bitarteko zati hori karlistek beraiek kudeatu zuten eta erabili zuten noski, bere armak mugitzeko eta, bueno, alde horretatikan askoz ere gerra gogorragoa izango da bigarrena. Lehenengo hilabete horietan gertatu zen Oñatiko borroka eta hor Ulibarri jeneral karlista zauritu zuten eta handik gutxira hil egin zen. Baina orduan hori liberalek karlistak erasotu zituzten Oñatin eta karlisten porrota izan zen. Borrokan jarraitu zuten gutxi horietako batzuen buruzagia izango da Santa Cruz apaiza. Aramaixon preso hartu zuten, halako batean, eta fusilatu behar zutenean, pixka lehenago ihes egin zuen, balkoitik jaitsita, eta erreka batean izkutatuta egon omen zan hasieran, eta gero baserritar batek aurkitu zuen, eta proposatu zion han goien Aramaixo gainean dagoen kobazulo baten izkutatzea, eta han pasa omen zituen egun batzuk, eta berriz ere borrokara bildu zen arte. Historiagile batzuk aipatzen dute karlistek bigarren karlistaldi honetan ia estadu txiki bat antolatu zutela, ez? Ze beti ere erabiliz foru aldundiak, sistema nagusi bezala foru aldundiak, eta adibidez Gipuzkoan Miguel Dorronsoro zan diputatu nagusia, eta berak sekulako lanak egin zituen, bai hornikuntza lortzeko, bai soldaduak lortzeko, eta antolakuntzan, eta beste gauzen artean, adibidez, korreo sistema oso bat jarri zuten martxa, kode penal bat ere egin zuten, lehen aipatu dugun trena, tren karlista ere bai, eta txanponak egiten hasi ziren baita ere, Oñatin txanponak egiten ibili ziren karlistak, eta beste gauzen artean, unibertsitatea ere martxan jarri zuten. Beraz, horregatik esaten dute, ia, aduana sistema bat ere bazuten martxan, estadu txiki bat antolatu zutela. Hori bai, hiriburuak, batetik bestera ibili ziren, batzutan Lizarra, beste batzutan Oñati bera, beste batzutan Tolosa izango dira, hiriburu desberdinak izango dituzte, baina benetako probintziaren hiriburuak liberalen esku geratu ziren. Eta orduan, Espainiako indar militar guztiak Euskal Herrira etorri ziren. Eta orduan bai, erasoa egin zutenean, azkenean, Gipuzkoan azkeneko erresistentzia Elgetan izan zen, eta ja, hortikan ja atzeraka jo zuten, eta berriro ere Don Carlosek muga pasa zuenean, bukatuko da gerra. Eragin nagusienetako bat, esan behar da, dala berpizkunde bat gertatuko dela, foruzaletasunean eta baita ere euskal kulturaren inguruan. Eta, zigor horrek egingo duena da, jendea berotu, bai foruen alde eta bai euskal kulturaren alde. Eta, hortxe dago berpizkunde kulturala batetik, eta pixka bat beranduago, abertzaletasuna. Zalantzarik gabe honen ondorio da, ez? Forua galtzearen horren ondorio. Liberalen garaipenak foruen abolizioa ekarri zuen. Euskal Lurraldeak Espainiako lege orokorren menpe geratuta, euskarak presentzia galdu zuen administrazioan eta hezkuntzan. Hurrengo 100 urteetan, Gipuzkoa herria guztiak euskaldunak izatetik erdiak izatera pasa ziren. Testuinguru hartan sortu zen Euskal Pizkundea, euskara, euskal kultura eta nazio kontzientzia sustatzeko mugimendua. Lizarrako estatutuak lau euskal lurraldeak autonomia bakarrean biltzea proposatu zuen, baina gorteek ez zuten onartu. Bai ordea, Elgetako estatutuak jasotzen zuen Eusko Jaurlaritzaren sorrera. Gerraren ostean, urte latzak bizi izan zituzten euskaldunek, baina Francoren heriotzak askatasun haizeak harrotu zituen berriz. Ehuneko gehi honek lagun dezagula gure herriaren etorkizun gisan kemen eta indarrez jarraitzen. Ba, egia da, foruak abolitu ziezenetik, hutsune ikaragarri bat egon zan, eta 76an, 70 alkateri esker eta euran ahotsari esker, berriro be indar bat egin zan Bergaran, eta abia puntu hori hartuta importantia da, ez? Gure autogobernuaz jabetu, berriro ere autogobernua balioan ipini, eta mugimendu horrek sekulako garrantzia eduki zeban, eta hortaz pentsatzen dut, gure oroitzapenean hori kontutan edukitzea be, gure historiarekiko hori oso importantea dala, oso garrantzitsua dala. Trantzizio politiko horren atarixan, argi aldarrikatu zutelako Euskal Herriaren nazio eskubideaz, ez? Eta, Euskal Herrixak badakola bere nortasuna, bere historia eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea, eta baita aldarrikatu eben, udal demokraziaren tradizioa, foruen askatasunaren ondarea, eta baita biharra autogobernu batena, ez? Alkateen mugimendua izan zan, oraindik Franco bizi zala, itxurian ez hemen, Debagoienako alkate eta zinegotzi batzuk hasi ziren biltzen, nahiz eta ez eduki beraiek herriaren ordezkapenik, zatik beraiek ordezkariak zian, alkatiek izendatzen zituen gobernadore zibilak zuzenian, eta zinegotziak ere zaban hereneka por tercios era aukeratzea eta nahiz eta aukeratu hautesliak nahiko zabalak izan kasu batzutan, nori botu emon oso murriztuta zegoen. Eta bakarrik botua jaso zezaketen, erregimenek aukeratutakoak. Ni alkatera ailegau nintzenean, absolutamente udaletxeak kompleto abertzalea zan. Da hori zan, jente mordo batek Arrasaten lanain ja urtietan. Niri designau uzten alkate, Valencia Remon, gobernador civil de Gipuzkoa, ni naz hautatuta elezioekin. Da, zelebrau zienien lehenengoko elezioak, ofizialak, zitaun nauen udaletxeen Arrasateko partidu guztiari. Esateko gu ez gitzela aukeratuak botazio izen esan moduen, da euron disposiziora ipintzen dauela udaletxea. Por unanimidad, da ez zuek, hauteskunde barrixak, ailegau arte, segiru. Oso ondo zabiltzeta. Hori zen da, respaldo demokratikoa bakarra eduki gauena. Bakarra, baina garrantzitsua. Da, bukatu gauenien, itxi eta barra, se acabó. Nahiz eta horrela aukeratuak izan, bai egin zutela saiakera handi bat, nolabait herriaren nahiak lantzeko, ez bakarrik farola bat aldatu edo holako txikikerixak, baizik eta orduan, eta Franco hilda gero, nora gindoian, nora zoian herri hau, ez? Beraien eskaera nagusizenak izan zian, beti izan zian, foruak berreskuratzea, estatuto berri bat, 1931koan saiakeran antzerakoa, lau lurraldeak batera, amnistia osoa eta euskararen koofizialtasuna. Pegatina bat neukan hemen besoan, eta zan akordatzen naiz Gernikako rugby taldiarena. Eta zeuzkan ikurriñaren koloriak. Eta pasau zan Guardia Zibila ondino Guardia Zibilak hemen zeren, eta haura galdetu zuten aber zaitik zoian hori, eta hori ezin zala eruan, eta aber zaitik, eta ezin zala eruan, eta jateko haura. Eta jo, eta sartu behar izan hauan hauan, eta holaxe hankain haban. Orduan, holako Egoera makabro batzutatik gentozen, ikurriña ezin zan erakutsi, eta orduan hori bizi izan ginoan, nahiz da oso gutxi izan frankismoaren gogortasuna nahiz da azkenengo urteetan izan, bizi izan ginoan. Bergarako alkateen mugimendua esaten zaio, agian lehen agerraldi publikoa Bergaran egin zalako. 76ko martxoan, adostuta zeukaten 51 alkatek onartzia beraien udaleko osoko bilkura batean, foruak berreskuratzearen aldeko mozio bat eta autonomia estatutu bat hegoaldeko lau lurraldiendako. Ez dakit zergatik Bergarako izan zen lehen udala mozio hori onartzen, jarraian, nahiz eta jarraian 51 batek berdina adostu, Bergarako alkateen mugimendua ero izen hori hartu zeban. Hor ja, jende gehiago hasi zan, talde hontara hurbiltzen, batzuk ikastera, zergatik orduan, Bergaran bat, plenuak izan zian, pixkat demokraziaren, bueno, demokrazian pleno bat nola egiten zan, bezala egiten ziren. Aurren aurretik zian, ordeno y mando eta punto. Eta demokraziaren aldetik, demokraziaren ikuspuntutik nolabait, zerbait aurrerakoia izan zanak, alkate hauek hasi ziran egiten hemen, Bergarakoa, Jose Luis Elkor, Arrasateko Altuna, hemen Bailarako isa alkate danak, baita Aramaisokoa ere bai, Antzuola eta Oñatikoak ez, ez dakigu ze arrazoiengatik haiek ez, baina beste herri danetako alkatiak, ero beti ero tarteka, parte hartu zuen Bergarako, bueno, alkateen mugimendu hartan. Orduan Jose Luis zan burua, aparte Berga zan lehenengoko herria, Jose Luis izan zan, movimentua. Da hemen ibili gintzen herri askotan lortzen udaletxeak eta abar, abar. Da, bueno, funtzionauan oso, oso ondo. Da, berro etxe zan garbi eta inongoko problema gabe. Orduan ezautu ginoan, ezautu nauan, eduki nauan aukeria, Jose Luis ezagutzeko, eta nolabaitean bera zeukan batasun indar hori, transmititu ero nolabaitean nereganaino etorri zan, ez. Eta hori bizi guztian eskertu behar dotzat, ze azken batean orduan nere burua eta nere sentimena herriarekiko orduantxe piztu zan. Eta ez dut uste pertsona apartekoa naizenik, baizik eta nere belaunaldiko jente askori berdina pasau jakola, ezta? Alkateen mugimenduak foruen abolizioaren mendeurrena antolatu zuen Bergaran, eta eskubide historikoak eta autogobernua aldarrikatu zituzten bide batez. Jaun-andreok, adiskideok, mesedez, mesedez, jaun-andreok, une bateko isilunea eskatzen dizuet. Orain hemen agiri bat jasoko da, eta agiri hau irakurria izango baita. Hau antolatu zuten, debekurik eta ez jasotzeko gobernadore zibiletik ero Ministerio de Gobernación, San Madriden, Rodolfo Martín Villa, buru, galdetu zuten, zer egin behar duzu, qué vais a hacer? No, no, un pleno y una misa mayor. Eta, claro, hori ez zauan, debekatzerik. Orduan, aurretik egin zuten lana eta gonbidatu zituzten hegoaldeko udaletxe danetara gonbidapena bidali, aber nahi zuten, o bidaltzeko nahi bazuten ordezkari bat ekitaldi horretarako. Foruen deuseztapenen mendeurrena nolabait, oroitzera. Pleno batekin, gero meza bat, San Pedro Elizan, eta gero hemen, manifesto politiko bat irakurriko zela. Eta etorri zian, uste dut, isa 100, herrietatik etorri zian, 4 probintzietatik. Eta oso ekitaldi, ospe handikoa izan zen, lehen aldiz holako jendetza bat biltze zen, oso diskurso, gaur egun be bere indarra daukana, irakurri zuten bukaeran, Jose Luis Elkorrok, Bergarako alkatiak irakurri ban, eta, lehenengo, hasierako esaldi bat izan zen, nolabait, gazteleraz esangot, no es fácil asumir la representatividad que no se tiene. Nolabait aitortzen zuten, beraiek ez zirela izan herrixak aukeratutakoak, orduan nekez egin zezaketela herrixa ordezkatzen, manifesto bat edo aldarrik edo zerbait, baina Nahiz eta horrela izan, uste zutela, bueno, bat zetorrezela herriaren nahiarekin, eta hortik aurrera, irakurri zuen diskurtso bat, gaur egun ere merezi duena irakurtzia. Las circunstancias que tantas veces desvían el rumbo trazado de nuestro camino han querido que los ayuntamientos asumamos la enorme responsabilidad de hacer público en este acto la voluntad y decisión de un pueblo que, habiendo recorrido tras muy adversas vicisitudes la singladura de un funesto centenario, se reúne hoy en Vergara para manifestar de forma clara y rotunda su propia personalidad. Momentu horretan plazan ikustia horrenbeste jente, ikustia, amnistia denontzat, horrenbeste ikurriña, horrenbeste jente kanpotik etorri zela, plazia bete eta zeuan. Orduan horrek kriston indarra emon zaban, eta ikusi izan batasunak zelako indarra zaukan eta zelako oihartzuna eduki zeban gugan, ez? Hori bizi guztirako geratu izan dana da. Eta detaile batekin gogoratzen naiz, hemendik irten eta konbenio kalera hartu zegoenean, sekulako jentetza zegoen, eta txalo zaparrada ikaragarri bat entzuten zen alde guztietatik. Baina noiz hemen txalo haiek, txalo espontaneoek eten egiten ziren eta txaloa erritmikoa bihurtzen zen. Eta entzute egin nuen noizien behin hori gertatzen zela, baina ez zekigun ze pasatzen zen, gure aurrean gertatu zara arte. Txalo erritmikoa aura egiten zitzaien naparrei. Naparrotik etorritako alkate eta zinegotziei. Jendeak nolabait ulertuan, 100 urte beranduago elkarrekin geundela. Y no quisiéramos terminar sin antes hacer una especial mención a Navarra, de la que algunos sectores son tan propensos a marginarlo como si no formara parte de una misma historia ni constituyera un mismo pueblo por el hecho de que haya podido seguir trayectorias diferentes. Su presencia hoy aquí es para nosotros la mejor respuesta a los que todavía dudan de dónde sale el vino de Navarra. Sekula ez dut ahaztuko egun haura. Eta zergatik ez dut ahaztuko, zergatik ez dut ikusi, ez dut ezautu, Franco garai ostean holako ekitaldirik. Eta non egon zan aberastasuna? Aberastasuna izan zen herria izan zela jaia hala gertatu zen. Guk konbokatu egin zen alkateak. Alkateekin orduan zean 70 alkate, baina erekin batea etorri zen herrietako jentea, eta hau Bergarako herria bete zuten, Jente pila zegoen, baina etorri zen jentea ez zan egoera normalean etorri. Hara gozea handiarekin etorri ziren. Hainbeste urte pasatuta, Franco garaian, ezer ikustekaik, arnasarik hartzekaik, etorri ziren gogo handiarekin eta ilusio handiarekin. Eta usten dut, egunak eman zuen, bete zituen, arek nahi zuten ilusioak bete zituzten. Hemen beraiek izena, ospea eta aurpegixak ezagunak izaten izan zidanean, Madrilen Adolfo Suárez ja, aurretik ez, baina gero Adolfo Suárez presidente zela eta Rodolfo Martín Villa ministro de la Gobernación, oso harreman zuzen eukitzen hasi ziren, behintzat ministroarekin. Telefonua eta bilerak eta dana. Zeatik, Martín Villakin be bai. Lehenengo ikurriña lortzeko be laguntasuna eduki ginuen nahikoa Europartetik. Gero egon zan beste momentu bat atzeragoa, el extrañamiento de los presos de ETA. Hori be lortu zan. Da, vamos, nik esan behar dut, gurekin kunplidu duen danak. Da, orduen be, akordetaraz, trenien eta albuen bueltan, Arrasatera, da, camarón batek, sale usted muy guapo en la tele, eh? Ez dut, joder, ez, kristu izelik, fijeti hola batekin, gaztiakin, ja. Nola hemen, alkaten mugimendua beti pixka bat aurretik zela zoian, lehenengo aldiz, uste dut, lehen udalerria agian Bergara izan zala, hemen balkoian, ikurriña jaso zebana. Hor be orduan gauza handixe izan zen, oso simbolikoa, eta Bergaran adibidez ikurriña jaso ban, Irazola izeneko zinegotzi bat zala zinegotzirik beteranoena. Nahiz eta ez izan erregimenarekoa, ez da inondik ere, baina ja agian 12 bat urte bazeramatzan udalean zinegotzi lanetan, herrixan alde. Eta Arrasaten adibidez, uste dut ikurriña jaso zutela, bi zinegotzi aitza fusilatuak izan zituztenak gerra garaian, eta beste bat Etxabetarrena, Etxabetat bere aitza ere hil zutela atentatu baten. Orduan, Arrasaten hiru horiek izan ziren, ikurriña lehenengo aldiz jaso zuten. Orduan, garai haietan, gauza simboliko hauek, pisu handia zeukaten. Zuek akordeta zare ikurriña noiz agertu zan lehenengo aldiz ofizialki. Ba, Totxan. Nire lagun bik. Zer, lagun zian, hemen Iribar egon da, afaitzen. Korokin hirurok. Da, este, jode, Ignacio Kortabarria. Mundu guztia zegoen, zeo zer egiteko gogoakin, ez? Soziedadea mugitzen zan, bueno, asko, asko, apuntatzen zan gauza guztietara. Eta guk jokalari bezala, baino lehenengo herritarrak, hartu genuen konpromiso hori, ikurriña ateratzea, guria zelako. Adierazteko guk euskalduna garela. Eta, bueno, zelaian zegoen jentea ados, denak reperkusio kristona izan zuen, eta oso pozik. Ailegau eguna ja legalizatu genien, esan nuen nik, este, neuk elegiru behar zeinek jaso behar duen. Esan nuen, la de Mondragón va a levantar Gabriel Mendizábal. Hijos de fusilao, ez bat, Irasola aitza fusilautakoa, Etxabe hila, la española levantario. Neo nintzen urte mordo bat, ikurriña jaso barek. Etxien da bai ipinitzea, da, ez dakitu zela izan, Don Jose Marian plazan hor, ipinitzen ni ofizialki, bateon bat akorde zela, eta, Santero, jasen biko ikurriña, bai, lehenengoko aldiz ofizialki, hortxe jasen nagoen. Eta izan bat urte pasatu eta gero, mordo bat. Ba, nik uste dut aitortu behar zaiela sekulako ausardia. Eta nolabait ausardia eta pertsonalki, bueno, balentria punto handi bat. Zergatik, oso garai nekezak zian. Urte haietan eduki zuten hilabete batzutan edo nolabait, indar publikoaren, gaineko nolabaiteko, kontrola ez da hitza, da gainbegiratze eskubide batero aitortu zioten, eta oso zorrotzak izan ziren, atxiloketa bat egon zala jakitzerakoan, juten aurre egiten orduko polizia armada krisak eta guardia zibilei, atxilotuen eskubideak bermatzen, laguntzen, torturatuak ez izaten, eta jaso izan zituzten, mehatxuak, alkate bati, familiako farmaziara erre zioten, bueno, pixkat, jarraipenak, bueno, danetik jaso zuten. Bo, nik kotxia pintxau zien, erruerak errebentau, kristonak uztien. Guk telefonoa aldatu hauen etxien, eta izen ba bider. Nire emazteak hartu zituen deharrak. Gauza pixkat, argitxu arte, eta igual gauzak argitxu ziren lehen udal hauteskundiekin, 79xan, orduantxe bai alkate mugimenduak, esan falta izan esaterik, baina desagertu egin zen. Beraiek, zekiten ez zetozen lekutik, eta batzuk, bai, sartu ziren alderdi, sortu ziren alderdietan eta alkate izendatu ziren, edo zinegotzi, ja, alderdi baten barruan, herrixa ordezkatzen, bueno, ja, hauteskunde baten ondoren, eta beste batzuk besterik gabe utzi egin zuten politika eta mugimendua berez hor hil zen. Egon zelako ja azkenian udal hauteskunde demokratiko batzuk eta bakoitza aurkeztu ahal izan zelako nahi zeban bezala. 1979ak beste mugarri bat ekarri zuen, Gernikako Estatutuaren onarpena. 2 urte geroago, Bizkaiak eta Gipuzkoak Francok kendutako kontzertu ekonomikoa berreskuratu zuten. Tresna hori da foruetatik geratzen den azken arrastoa. ¿Este estatuto supone realmente el autogobierno del País Vasco? Significa un grado razonable de autogobierno válido para el momento histórico presente del pueblo vasco. Foruen desagerpena izan zen 76an, baina handikan 2 urtetara Espainiako gobernuak konturatu zen ez zela zergak Euskal Herrian jasotzeko gai, eta orduan, pentsatu zuten, hauek 5-6 mende badaramate zergak jasotzen, utziko diegu beraiei lan hori egiten, eta eman dezatela diru zati bat, ez? Zerga horien diru zati bat. Eta orduan kontzertu ekonomikoen legea etorriko da, 1878an. Forua desagertu eta 2 urtetara nolabait foruen azkeneko aztarna berpiztuko da. Eta geroztikan, pentsa ezazue, gaur egun ere, kontzertu ekonomikoak indarrean daude. Eta hori da gure foru sistemaren azken, ondorioa edo, nolabait zergak bertatik jasotzea, eta gainera foru aldundi bakoitzak, probintzi bakoitzak bere zerga jasotzen ditu, eta gaur egun sekulako eragina mantentzen du horrek. Esaten denean insolidarioa dala, ez da insolidarioa, ze gainera, guk estatuari asko aportatzen diogu, baina bada norberaren baliabideak zorrotz erabiltzia, eta gure kontzertu ekonomikoak ematen digun ahalmena gure ongizate sistemaren oinarrian dago. Ez geunke edukiko gaur egun daukagun ongizate maila baldin eta kontzertu ekonomikoa eta Gernikako estatutuaren baitan dauzkagun eskumenak izango ez bagenitu. Hori ziur. Horrekin lotuta doia kupua. Azken batian EAek, Espainiar estatuari egite zeuen ekarpen ekonomikoa dalako. Hortaz, gaur gaurkoz, zerga nagusixak, foru aldundiek arautzen daue, kudeatzen daue, bilketa egiten daue eta horren ikuskaritza egiten daue, foru ogasunan bitartez, herritarrek eta enpresak, ordaintzen dituzten zergak biltzen dira, eta bilketa hori gero euskal erakunde ezberdinen artean, banaketa egiten da bakoitzak bere eskumenen gastuak ordaintzeko. Kupuan bitartez berriz, Espainiar estatuak EAen ditun zerbitzu eta eskumenak, ordaintzen ditu. Orduan, gaur sistema edo kupuan bitartez egiten dan, ordainketa, hortan datza. Gernikako Estatutuan daude jasota autogobernuaren eta Euskal Autonomia Erkidegoaren eskumenak. Onarpenetik 47 urtera, oraindik ere eskumen asko Espainiako Erresumak kudeatzen ditu. Transferentzien negoziaketa egiten ari gara, egin beharko ez gendukena, ze azkenean lege organiko bada berez, bete ez dana, eta ez ginen ibili beharko orain gabitz bezala, beti borrokan, baina, konpetentzi bat gehiago hartzen dugun momentuan esan nahi du, gure tresna horietara baliabide gehigarri bat, ekartzen degula, eta gure ongizatean hasteko tresna berri bat eskuratzen degula. Eta, legealdi honetan dagoeneko 12 tresna berri eskuratu ditugu, oraindiokan falta zaizkigu, badakizue gainera, garrantzitsuenak eta zailenak falta direla. Gizarte segurantzarena beti izan da zailena, beraiek soltatu nahi ez dutena, momentu honetan, ja zati batzuk gureganatu ditugu eta, itoa izan da, asko borrokatu behar izan dugu eta, Madrilen resistentzia ikaragarriak izan ditugu, baina ireki dugu ate horretan dagoeneko zirrikitua, dagoeneko badauzkagu gizarte segurantzaren lotutako 3 eskumen, iriki da berez zirrikitu hori eta falta direnetan, orain gaude momentu horretan. Lortuko dugun edo ez, denborak esango du, eta batez ere esango du Madrilen dagoen kontestuak, eta baita euskaldunak beti bezala, norarte garan, beharrezkoak edo ez. Ze azkenean ezin gara engainatu. Negoziaketa honetan beti da euskaldunak beharrezkoak ote garan edo ez. Euskaldunak beharrezkoak ez bagina, Madrilen berdin da ze alderdi egon, inork ez luke ezer soltatuko, eta hori argi gelditu behar zaigu. Argi dagoena da gaurko auzixek eta etorkizunean datozenak tresna berrixak behar dituztela, eta horretarako, Euskal Herrixak, autogobernu eta burujabetza handixo behar dauela, herritarren borondate demokratiko hori horren arabera antolatu ahal izateko. Hortaz, uste dugu, beharrezkoa dala, Euskal Herrixan indar eta erakunde ezberdinen arteko elkarrizketak ematia,. Eztabaidak eta akordioak lortzia, eta nolabait gero akordio horiek instituzioen bitartez ofizialak bihurtzea, ez? Nolabait legedia herri borondatearen arabera berrantolatzea edo egokitzea eta ez alderantziz, ez? Eta horretarako, beharrezkoa litzateke Euskal Herria eta Espainiar Estatuaren arteko harreman hori aldatzia eta horretarako, estatus juridiko politiko berri bat ezartzea. Joan behar dugu batera eta herri hau batera baldin badoia, zentzu horretan, nolabaitean lor dezakegu gaur egun daukaguna baino gehiago. Ni horrekin geldituko nitzake bere garaian alkate mugimenduak lortu zauan batasun horrek emon zituan bere frutuak, uste dut batasun horri berriro heldu behar dotzagula ganoraz, aurrera jarraitzeko zentzu horretan. Guk herria polita dugu, aberatsa dugu, badauzkagu aberastasun izugarrizkoak, baina aberastasun handiena falta zaigu, guk ez dugu aintzen. Beste batzuek aintzen gaituzte. Eta zergatik ez dugu aintzen? Ba, ahulak garelako. Eta ahulak garenez, ba ez daukagu indarrik borrokatzeko gure helburua betetzeko. Urratsak aurrera egiteko dira, ez dira geratzeko. Eta gaurko urratsa ez da geratzen, jarraitzen duen. Eta jarraitzen badute, gure lorpena egunen baten lortuko dugu. Herritar honek jakin du kondaira lekuko indarra indartzeterik bere ustez. Uste dugu gaur ere, batzorde honen bukaeran jakingo duela. Agur, jaunak.